Ditu eta azken aste hauetan ideia originalenen txoko bihurtu dira bai ferialekua bai boxa elkartearen ondoan dagoen tailer hau. Karrozak ezinbestekoak direla badakigu eta prestaketa lan handia eskatzen dute. Gu bertan izan gara. Ikus ezagun beraz, zertan dabiltzan. Hementxe zabete karroza prestaketakin, ja egun gutxi falta gela inauteritako eta konta eguzu, pixkat zer da zateako zaten da nola joan prestaketa? Bueno, guri aurten deltan tokatu zaigu itea karroza eta bar dugu medikuz, enfermeraz, geha masi bat pertsona hola, eta nahi kondo goaz. Preparatibo batzu falta zaizkiguta hala, baina nahi kondo. Lehenengo erosi genuen karroza ja inda, beha estruktura eta inda, eta guain basikamente pintatzen dena. Ideia gu jarri dugu eta pintatzen eta atope inauteritako ondo iristeko. Irlanda eta Euskal Herrian nasketa da berezi bat edo. Zabiez logonde jarri dugu ikurriña eta Irlandako bandera. Eta bueno, pixkat elkarketa bezala sortu dugu. Tribu ezberdinetan zateako geha, eta tribu festa bezala antolatuko dugu. Prestaketa fase hori edo nundi joa edo ze pintaketan edo... Pintatu orokorren ja dena inde, baina falta zaizkigu azkenengo marraztik taula bukatzea. Eta gero gurpiak kolokatzea pixkat ondo eta jazta. Gaur bastante aurratu dugu, así que alde hortatik ondo. Baina, bueno, a ver nola joazten ze oantxe bukatiteko azterketak eta oain tope. Mozorroia erosi dugu, pintatu oantxe bukatuko dugu eta dantza hain faltatzea pixka prestatzea, baina, bueno. Zuen kasu no izango igual pixkat zailtasun gehiena eukitzuna, ez dantza? Ikastea eta ja koreografia indaukau eta falta zaigu ikastea. Hoi bintza bai. Hoi ja bai, eta gaine esai hauta eta ja dena bakiu eta dantza hoengoz ja hoi bai. Hamasei lagun inguru zatela esan duzu, nola banatu dituzue lanak? Bueno, banatu ez duguin, alduna junda aldunen da jazta, eta alduna indu. Dena azkeneko momentuak utzi du aurten. Pixka gaizti. Ez denak arrepatigu. Guk inditau trajek, eta bata denak erosi dugu, berdina. Ezuek orduan, ez eta izango urrengo larunbat arte hemen ordu gehiago sartuko dituzuen horitakok. Hau da, ja bukaduta lanak eta behintzat ostegun izena eta ostirala lasai pasatzeko asmota. Disfrutatzeko osteguna eta ostirala tope, eta gero larun baten deskansatzeko pixka eta igandena tope hasteko berriz. Besteik etzaigula tokatzen. Larumak juteko da ze ostegunen ez. Igandena eta gozate seguruna, igandena eta aste artean. Ze asmo edo, ze plan dago zuen? Deltan tokatu zaigunez goiz gatu harko dugu altagozak eta dena montatzeko orduan, baina bueno, goizen atea, karrozak inibili gero gauen eman eta gero jorga. Segurazki aurreko urte bezala San Francisco joango geha, hor txoko baten bat aurkituko dugu eta, bueno, eta horrengo geha egunen zehar, txarangak eta pasatzen saiatuko geha musika jisten, eta? San Francisco aldetik, zertik anibiltzeiala karrozagainak. bat aurkitzen duen aurten, zelen urten pixka triangulo erdin da gaizki. Bai, pixka bai.